Gipuzkoako Aurrezki Kutxa liderra da Gipuzkoan finantza zerbitzutan eta bere ekarpenik handiena euskararentzat ikusi dela zuzen ere euskaraz lan egitea eta euskaraz zerbitzu emateko gai izatea. Horretan ari gara iristen ia maila oso altura, aurten AEDek ukansaria jaso baldin badu iaz kutxak jaso zuen, beraz badago rekonozimentu bat. Ari gara lanean gizarteari laguntzen gure burua lagunduz, baina gero aldi berean laguntzen ditugu baita ere gizartea berak dituen zenbait egitasmo. AEDerekin aspaldiko lankidetza dugu, badira 22 edo 3 urte Jokin Zaitegi duten saria babesten dugula, eta hori ekarpen handia izan da euskararen itzulpenaren bidetik. Eta horrez gain, ekintza puntualetan ere lankide izaten gara, eta kasu honetan jardunaldi hauek, hizkuntza gutxituen jardunaldi hauek, interes handikoa iruditzen zaigu ekimen hau, hain zuzen ere euskarak behar duelako bere estrategiatan eta berrikuntza bat, eta berrikuntza hori etorriko da beste kasu batzuk ezagutzetik, beste realitate batzuk ezagutzetik, kanpotik, eta hortik bilatze lan hortan saiatu behar dugu. Neurri hortan eta kanala aprobetxatu nahi nuke gure kanpoko kidei euskaltzale eta herrikidei eskatzeko beraiek izan dezaketen informazioa, izan dezaketen ekarpenak edo bialdu ditzatela honuz, hemen nolabait hausnarketa prozesu baten gaudelako eta beraien laguntza ere interesgarria izango da.